eskuen, udal laguntza ekonomikun berri eman nahi deu, kostiente gehalako egoera honek herritarren ekonomien kalte eta eragin zuzen egiten dula, eta herritarren pobretze bat ematen nahi dela. Ostalaritzan eta tokiko merkataritzan ez lan egiten duen herritarrek bizuten egoera kritikue nabarmena da, baina hortaz aparte beste zenbait sektoretan lan egiten den herritarren egoeri ere ez da bat ere ona, eta hemen dazkeu datu batzuk, momentu honetan Azpeitiko langabezi tasa 8,8% dago, 626 azpeitiar dazkeu langabezien, eta hortaz aparte, ertien 256 langile dazkeu, horietatiken 205 zerbitzutan. Oin momentu honetan, 2021 urte hasieran, gure gizarte larrialteko da laguntza propioak atako ditugu urgentziz, helburu bakar batekin, behar ekonomiko larrien dauden azpeitiarren beharrai erantzuten. Laguntza hauek berdin balio du, bai langabet ziren daudenantzako, bai autonomuntzako eta bai bestin kontura lanin dauden guztientzako. Kontuatzen geha baita ere, ezohiko egoera batein aurrein gaudela, eta sortzen dien beharra erantzuteko ere zenbait egokitzapen inditugu, eta baldintzak betetzen dituzten azpeitiar guztiek eukiko aukerie laguntza hau jasotzeko. Laguntza honen zenbatekun ingurun esan momentuz aurrekontun asignautako diru zenbatekue 382.000 eurotako dela, eta udal gobernu honek hartzen duen konpromiso dela ez dela partida hortan diruik faltako. Udaletxe honen lehentasune da, inor bazterrin ez ustie, eta egoera ekonomiko larrien dauden azpeitiarrak bestie. Edozein kasutan ere, diru partida onditu berbalko liz, kreditu aldaketa baten bidez txertako genuke. Gizarte larrialditako laguntzak eta udalaguntzatan batez ere honako kontzeptu hauek laguntzen die, alde batetik oinarrizko gastuek, elikagai, higiene, osasun gastu gizen daizkenak edo eta hainbat pertsonal gastuek, eta ohiko etxebizitzako gastuek baita ere, lokairue, mailegue edo eta etxebizitzak batek dazken, mantenimentuko gastuek, ure, argindarra, gaza, zaborra, segurue, zergak izen daizken guztiek edo eta etxebizitza bateko ohiko konponketako gastuek ere bai. Lehengo urtean, udalaguntzatan hainbat aldaketa eta egokitzapen eintzien COVID-19 zalata egoera berezi baten sartu ginelako eta beharrak areagotu eintzielako, hor, diruzarreran konputuen eta aldaketa batzuk eintzien, diruzarrera jetxi baldin badi hilabete baten, kontun hartzezien hilabete hortako diruzarrerak eta partida berezi bat jarri izan, COVID-19 bultzauta ezohiko egoera baten eta behar larrietan zeuden herritarrai dirue edo laguntzie eman alizeteko. Aurten, udalaguntzatako oinarrietan egin egitugun aldaketa nabarmenak hauek izango liezke, alde batetik udalaguntzan bidez laguntzen dien pentsio baju daukeben adinekuei pentsio osagarritze zakobe, eta hemen pentsiodunen kontzeptu zabaldu egin nahi da, hasiera baten 65 urtetik gorako pentsiodunek lagundu genitun, edo osagarritzen genituen pentsioek, gero iazko urtin alargunek ere sartu genitun, eta hain nahi duguna da urte honetan baita ere kontutan hartzea, desgaitasun ezberdinatiken, ezintasun pentsioek kobratzen nahi dien herritarrak baita ere, pentsio baxu edazkebenak, pentsio horiek osagarritu alizeteko. Beste alde baita udalaguntza hauen bidez jarraituko dugu adin txikikuen eskolaz kanpoko jardueretako bekak ematen, eta gero kontzeptu berri bezala sartuko duguna da, norbere jarduera ekonomikuei lotutako higiezin edo lokal bateko gastuek baita ere sartuko ditugu. Lokairue, mailegue edo eta ohiko etxebizitza batek bezala, ohiko etxebizitza baten moduen dauden hornikuntzako gastuek, ure, argindarra, gaza, tazak, higiezinei lotuta daudenak. Egoera hontan aurkitzen dien familientzako izugarrizko zamie baldin bada behaien ohiko etxebizitzako gastuek ordaintzie, oindiken eta zama handi joe da bere jarduera ekonomiko burutzen deben lokaleko gastuek ere ordaintzien, nun bere jarduera ekonomiko horri lotutako diruzarrerak nabarmen jetxi zaizkioen herritar edo famili bati. Orduan, udalaguntza hauen bitartez uste dugu, lehen 2020 egokitu genitun bezala, 2021 baita ere, gauden
errealidadiei oraindik eta erantzun hobie eman ahalko jogula eta oraindik beherrin dauden herritarrei oraindik eta hobeto erantzuteko aukerie edukiko dugula.